Vale, egun denoi, gaur teknologia aste barruan landuko duguna da, ikusiko duguna da rapela. Rapela da eskaladan erabiltzen den teknika bat. Eta, oinarrian da soka baten bitartez jaistea. Vale, definizioz, bai, hauek dira gaur ikusiko ditugun atalak, definizioa, bi historia laburtxoa, hiru, rapelatzeko ze gailu edo baliabide erabiltzen diren, da nola rapelatu, gero praktika egitera joan zenean, zuek jakin dizuen zer egin behar duzuen da nola. Vale, orduan, definizioari. Definizioa, gorputari lotutako soka batetikan, bai, irristatzen sorma vertikaletan, bizkor, azaldu duzen zergatikan, jaisteko teknika bat da. Hau da, soka baten bitartez jaistea da. Bizkor zergatikan, hau berez dator alpinismotikan dator rapela. Hau da, mendi bat igotzen zen eta momentu batzutan, oinez, baina beste batzutan, aitzartean joaten ziren. Eta gero, aitzoritatik gora joaten ziren sokarekin. Eta jaisteko ere sokarekin, baina sokarekin heltzen joaten ziren. Orduan hori oso motela zen. Orduan helburua da, aitzati hori nola jaitsi azkar. Vale. Eta asmatu dituzten zera ezberdinak, teknika ezberdinak asmatu zituzten hortarako. Vale. Lehenengo teknikak, bai, ziren sokak, hemen hau garrantzitsua da, porque azken finean geroko teknologia guztia hemendik da. Marruskaduratik bilatzen dena da, sokari marruskadura frikzio bat ematea, vale? Eta azeran, hemen, 1976an azeran gorputzean bilatzen marruskadura hori, frikzio hori, motelago joateko, eta gero gailuak erabiltzen hasi ziren. Hemen ikusten duzen bezala, azeran soka, besotikan pasa eta bizkarratzetikan pasa, eta horrekin jaisten ziren. Hor, istripu bat baldin bazeneukan, bi eskuak bertzen ditu, ezin zen egin, geratu ere ezin zinean geratu, orduan, horma etzarnetan errazazan, baina horma vertikaletan ez. Gero hasi ziren, bi puntotatik pasatzen, soka pasatzen zen hankartetik eta sorbalda gainetik. Eramaten zituzten larruzko petatxoak, bai galtzetan eta bai sorbaldetan, arropak ez izorratzeko eta jaisten ziren horretik. Honekin ja asko ze kontrolatago begira, incluso vertikalean horma ikutu gabe, bai, jaisten ziren horrela. Bai, pixkat inkomodoa zen, baina horrela moldatzen ziren. Poliki konturatu ziren materiala ere hobetzen joan zen, eta 1960an, bai, hasi ziren, hau da zintatxo bat, izterretatik zinta bat eta hor mosketei bat. Orduan, hemengo marruskadura mosketei batek eramaten zuen, bi marruskadura punto, bata hemengo mosketei baten da bestea sorbaldan, eta horrekin ja jaisten ziren. 60. hamarkadan, hemen petroleotik sortutako produktuek, plastikoak eta hasi ziren indarra hartzen, eta ja sokak, lehen ziren sokatikako soka. Imaginatu hori baina pixka testuago eta horrekin eskalatzen zuten. Eta gaur egunean plastikotikan eratorritako materialak erabiltzen dira. Soka hauek, bai, ordan dira harinagoak, estuagoak, material guztia hobetu zen, prozesu industrialak ere hobetu ziren, eta ja, 80. hamarkadatik aurrera, bai, erabiltzen dira begira zenbat gailu ezberdin asmatu diren rapelatzeko. Eta denen oinarria da marruskadura. Soka pasatzen da hemendik, gero hortikan, orduan, gorputzak egiten zuen marruskadura zean, noren gailuak egiten dute. Guk erabiliko duguna da, hau, sortzia. Hemen, gaur egun gehien erabiltzen diren bi gailuak dira, bata sortzia, ikusten duzue hor sokak ere, bi puntutan egiten dira marruskadura, otarra ere, hemen ere, puntu baten marruskadura, hauek dira. Guk sortzia erabiliko dugu gaur, bale? Eta bukatzeko, nola rapelatu? Lehenik eta behin soka poliki askatzen joan. Gero, oinak egon behar dira zabalik gutxi aldaken alturara. Horreka mantentzeko. Oina azpiak horman kontra. Eta belaunak flexionatuta joan behar zaite eserita bezala eta gutxi ipurdia oinen altuera da, edo pixkat gorago. Eserita bezala, orain zaudeten bezala, baina oinak horman jarrita, hori orain ikusiko dugu. Eta gero ez dizute ezer egin behar. Oinez atzerutz joan. Hau da,
Imaginatu honek oinak direla eta pago zinaten hemen. Oina sartzen soka suabe askatzen. Hori da egin behar duzuen guztia, eta beste lan guztia gailuak eta sokak egiten. Bai, eta besterik gabe, ni esker eta guazen partik.